Sarreran aipatu moduan ziklismoa izango dugu gaur berbagai eta horretarako Euskaltel Euskadiko bi ziklista debagoien dar, bi ditugu debagoienean eta biak ditugu gaur platoan eta datorren urtea begira urte zer espero duten galdetzeaz batera aurtengoaren errepasoa egingo dugu. Mikel Aristi eta Julen Irizar, ongi etorri. Xabi, Bueno, azaroan gaz, azaroa poliki badoi aurrera. Gaur zer egin dozu, ze sasoitxan zase zueik, pixkat ja oporrak honezkero ahaztuta eta lanian hasitza, 2022 begira, ero, Julen? Bai, nik uste gaurko egunak bastante ondo erakusten da dena, zean guretako azaroa, lan saio desberdinak itxeko garai bada, eta gaurkoan adibidez, goizian biziketan ibili hau, eta gero gimnasio saio bat euki hau. Mikel, sasoi urte hau gogoko izaten dozue, geu Gipuzkoan bizi gara, zeuen eta aldikide guztiak, hemen ingurukoak, Euskal Herrikoak diez, beste txirrindulari asko hegoaldian, beste sasoi batekin, beste giro bat, beste temperatura bat. Azaroa, gustoko izaten duzue, aurrelan hau, pretemporada hau zeuendako? Bai, niri bintzat asko gustatzen gat, da garai bat beste kirol batzuk itxeko aukeria dukazu, nire kasuan, eta nik uste Juleneko igeri pixka bat itzen dugu, mendira jun, bizikletaz ibiltzeaz aparte gimnasiora jun, eta epoka bat kirola itzen duzu, ondo sentitzen hasteza, baina ondiokan daukazu aukera hori, beste kirol batzuk praktikatzeko eta lasai ibiltzeko. Seguruenik da, oso hilabete, azaro abendu oso hilabete garrantzitsuak diez, aurrelan hori ondo inbiar dalako, baina etxian zase, ez dau presiorik, ez dau emaitzarik lortu biharrik, zentzu hortan bintzat, beste hilabete askotan baino lasai xau, Julen. Bai, gainera hori, entrenamentuak oporrak eta gero ontsa jazten ditugunez, gogo berezi batekin hartzen ditugu, eta gero lehenengo saioa dienez, formia poliki hartzen juteko oso lasai xa die. Orduan, inungo presioa barik eta errezetaratzeko lanak die, gainera ondiokan temporai aurrin dagoenez, aste burutan eta beste gauza batzuk itxoko margen aukitzen dugu. Elite bainako ziklista bat, ze punturaino desmadratzen da oporretan? Hilabete egon zari bizikletia ikutu barik, hortizier joateko aprobetxatu duzue, ala, ez dute bizikletia ikutuko, baina pixkate aktibo mantentzen zari. Aktibo mantentzen ga, bai. Obligazio barik, baina nik uste urte asko die hontan gabizena, eta ez dakigu beste modu baten bizitzen, egunero ez, baina egunerokoan nire kasuan bintzat, mendira jun, oigerin, azkenen urteetan gustora nabil korrika, geldi ez bintzat. Bizikletia bai, gustatzen jate denpora baten aparte lagatzia, gero urte guztian horretxekin ibiltzen ga, eta beste gauza batzuk, baina desmadra gutxi, eta gero ez da gutxi hau, nik uste jentia gero ez da gutxi. Bere unian gogoan dauket galdera hau izana Markel Irizarri eta berak esate zuzten, hain zuzen be, temporadaz kanpo ikusten dauen bizikletan ibiltzen zala, mendiko bizikletan, da zertarako hartzen duzu bizikletia, oporretan egon ezkero, ez da? Eta bere erantzuna izaten zen egunien horrenbeste kaloria pilo bat erretzera ohituta zeukela gorputza eta espasauen kirolik eitzen, gero lo betzauela ondo eitzen, ez? Pixkat kirola eitxia eskatu eitzen sotzala gorputzak, ez dakit zeu epe pixkat aktibo mantendu behar hori badan pixkat biharra. Niri pasau izan bai, aste bat igualin gauza hundirikin barik eta hori, lo hartzeko problemak eta. Baina nik uste dut gorputzan zinegon hori baino gehiago dela bebe, azkenean guztau itxe jaula kirola itxia. Horren deskonektatzeko hartzen dugu aste bat edo aste burua lagunekin tranquil gabiz, baina beste etxe inguruan edo etxetik urrin geldiaz gagoten. Aurten oporrak etxetik urrin nintzutena izan dira kirolakin relazionuta, mendizian ibili, bizikletia sastu, baina hori. Azkenean aktibo mantentzen. Galdetu dut zuet elkarrizketia ze horretik 2021 bat ia zelakoa izendan. Badakitz urtia superra ez dala izen, Mikel. Eta zeuk, lasterketak irabazteko aukeria ederra eukidozu 2000 gehiagotan, lautan jodozu langa, bigarren zailkatuta esprinetan, horrek erakusten dau, horregon zarela, baina, puntatxo hori faltan. Irabaztia oso zaila da, eta aurten ondo ikasi dut hori. Lau aldiz indot bigarren, eta batzutan bigarren be oso modu desberdinetan hileik, eta oso gertu ikusi naiz behin baino gehiagotan, ez? Baina, ez izan urteik onena, hasierian nahiko txukuna izen zen, ez pasan, uste dut martxu izan zen, egon ginena konpetidu barik.
COVID-ala Hori da, zala 2008. eta, bai, Bai. ez, baina 21. Bai, Egon ginen arrazoia. hor Hori karrera da. hori, Bai. txaila, egon zan hor zulo bat, Bai, bai, hor forman, Valentzia zen ituzten lasterketa Hori batzuk da. eta berriro be geldialdi izatu bai, izan. bai, eta bueno, hori, horre forma honian genden, bueno, izan da urte bat saia. Ondo egon ganean igual karreraik ez, gero momentu honian egonean eroriko bat eukin noan, nahan ezer grabeiki, baina bueno, hemen ez da faltik itzen ezer... Bai, hori da, bi pauso atzera itxeko eta bai. ero erdikin bakarrik nahikoa da, ez? Bai, eta bueno, esango neban, suerte txar pixka bat euki dula alde guztietatik, bai COVID-a dela alde batetik, erorikoak, gaixotasunak, bueno, bai. Bueno, urren urtia hobia dan. Julen, zeure kasuan be ez da izen urtia top. Ez, honek, komentatzen bezala, detaile txiki bat alde ez eukitzea nahikoa, ez, gure maila horrena ez emateko, eta maila honetan, bueno, asko igartzen da hori. Ni, bueno, arazo fisiko ez gaine beste batzuk euki ditut eta ez do lortu gustoko jaten maila horretan ibiltzea, eta bai, ez da izan disfrutatzeko urte bat. Izen be, lehen gebitzen komentatzen, ja zeure kasuan 6 urte bai, hau zazpigarrena izango da, datorrena, oker espaldi manabil, Julen? Datorrena 6garrena eta beste bat bai. Eta zeure kasuan, behatzi? Bai, hau da behatzi garrena. Esan nahi dut, ja badaukitzuen nahikoa esperientzia ikusteko, bueno, aurreko urtietan, ondo sentiru nazen urte horretan, zer rein dut, dana dauketzue ondo apuntatuta, ostera be, aurten lortu ez zuen puntu horretara iristeko, eta garbi dauena da eliteko kirolian, eta txirrindularitzan behintzat, naiz eta numeruak ondo kontrolau, oso zaila dela, naiz eta iazko gauzak berdin-berdin puntu berdinera ailegatzia. Ez dakit, urte bakoitza diferentia dela, Mikel. Bai, argi dagoena, gure esku dagoena hori da, egin biuna ondo, eta gero, bueno, azkenen urtetan pandemia honekin bizi duguna, euki hau suerte pixka bat, karrerak itzen jarraitzia, karreretara juten ganean arazoik ez egotia, ez dakit, taldekiden batek positibo emunezkero danok etxera goiaz, ez dakit, olako suerte txarrik ez egotia, nik uste darela hoin variante gehiago. Normalian ja bastante baldin badie, gaixotasunak, erorikoak eta lesinuak, oin hau gehitxu da, ez? Orduan, nik hori eskatzen dut urtero, suerte txarrik ez egotia, eta bueno, gero ja bideak ipiniko esku gure lekuan, erraurten olakoik ez da hon. Aurten, ze momentu eki dozue, gozatu dozuena, momenturen bat egon gozan, igual, zeuen honenian egon barik, lasterketan behintzat, gozatu dozuena. Ni uda partian bai eukinean aste bat, oso ondo sentidu nintzena, eta justu hori, Italian gendene karrera baten eta karrera txuku nahi eta disfruta gunean. Eta ez da gutxi ez, igual alakotan, izugarri baloratzen diez, aste hon horreik, ez? Igual urtia, normala baino gehiago kostatzen da bilenian itxurosua itxia, olako aste batek, sekulako oxigenoa emongo dago. Bai, azkenean nik uste guk ez dagoela momentuik lagatzen duguna gure buruan sinistia, ez? Ikusi dugu, lana ondo itxeko gai ganean eta dana aldeko ganean, maila txukun bat emateko gai dela. Baina egisa da, ailegatekela puntu bat, denbora asko eratzen duzunean, hori, lortu barik tokatzen den maila hori ematea, pixkat aztezana buruz ez bere atortzen. Eta, horri buelta eman eta holako aste bat tokatzea, zuzatuzun bezala aize pixkat ematen duzku, berriz garaitxarrak etorri eskero, mantentzeko. Horri itxeko. Mikel, zunu nibilizara ondo, ero pixkat gustora sentidu? Ni gustora sentidu nintzen neu guztian, nik uste lan politxein ebala, eta gero karreretan ja urtia hasi eta hor itzulia pasau arte, ni hor ondo sentidu nintzen. Gero hortik aurrera ja arazoak hasi ziren, da eniz kapaz izan buelti emuteko. Die detaileak, baina eniz kapaz izan danetik saiatu ginen, deskantza du, entrena, baina ez da posible izan. Orduan, a ber... 2022 hau. Zeintxura dauka, konta irezu apur bat ilusio berritxua, goporrak imaginatzen pixkat, deskonektatzeko, eta negatibidadia baino gehiago, urte txar batek, edo kirole arluan mentzat emaitza honak emun ez dituen urte batek izten dauen, poso hori pixkat gainetik kendu, eta zela dator 2022. Ostera be, hasi zarete entrenatzen, poliki joango zarete sensazioak gero eta hobiak hartzen. Hau da, ja 3. hastia entrenatzen,
Gainera oin ona gentozela bisok komentu dugu, ez? Gaur igarri dugula hola klik txiki bat hanketan, pixka bat ja goiazela hobeto sentitzen, ondiokan lan asko dago eta ondo ez sentitzen ondiokan, baina, bueno. Eta bueno, hori, dana ondo oian eta ondo hasten duen urtia. Julen? Bai, gogotzu, 2008 begira. Bai, beti gogo askokin gara eta ilusioak ematez be hori ba. Aurtengo astan ez ona izan, gogo berezi daukagu, ez? Ondo itxeko. Eta, bueno, temporada, gara haue politxe esaten da ontsa komentatu dena gaitxik, nahiz jakin gure formia joala, poliki juten aurrera pauso horrek ikusten, eta, bueno, politxe izaten da. Eta kontadoria zeruan jartzen dela, ez? Pixkat datorren handiko etortzeko dauela, eta... Bai, da epoka bat, ilusio asko kintzare, ondokan karrerak ez dituzu gertu ikusten, eta, basoiaz poliki burua gertatzen bai, ez, hortarako, eta da epoka bat, beti izare ilusioz, horri begira, eta, hola gan. Bixo inabil zeuen gaineko galderak itxen, baina atzian talde bat dauketzue, talde Laranja zuzen, Euskaltel Euskadi. Azkenengo urtetan berriro albiste izan dena, Besliak lortuta ostera, hortxe daukaguna Euskal Salien erreferente moduan, zela ikusten duzu, azteko ze urte izen da taldearen dako? Biztan dau, UCI kategoria barruan gaur egun oso zaila dela protagonista izetia. Bai, nik uste taldea ondo dagoela, talde bastante gaztia da, bauku korredore veteranuak, baina nik uste dela talde bat gaztia, jente ona dago, oso giro politxa dugu gainera, eta nik uste arlo deportiboan bai lortu diela garaipenak, emaitza onak, uste dute karrera importantetan irudi politxa eman deula, eta nik uste ekipoa pauso aurrera doiala. Oso ondo. Oraino elkarrizketian lehengo zatixa, ontxe geure realizatzaileak badauka olako rafagatxo bat prest, galdera batzuk botako dutzuetelako askar, askorik pentsatu barik erantzun beharko duzuelako, eta ontxan hasiko dugu bigarren tarte hori. Horra, Markel, sartu rafagatxo hori. Hona segituan erantzun beharreko galderak. Lelena, egutegiko lasterketa gogoko bat? Euskal Herriko itzulia. Traur Leon. Eta zeuen ametzetako lasterketia, Euskal Herriko itzuliak ez da balio, Julen, ja bestere bat esan biko zu? Frantziako turra. Mundiala. Olentzer hori, bizikleta bat eskatzekotan, badakit orbea etxeko bat esango duzuela, zeuen babesleitako badalako, baina ze bizikleta eskatuko zeukie? Ni pixkat aldatzearen orbea oiz. Horren bestez, mendiko bizikletara joko zeuke. Ni aurten hasi naiz probatzen, aurten ez lehenu ebilitxakoan ez, baina grabelekuakin eta guztoren abil, eta grabeleko bat, oso polivalentia. Bai, ez da, indarra sartzen da bile grabela, eta ondo. Gogoko ziklista bat, ez da balio taldekide bat esatia? Vincenzo Nibali. Ala Filip. Neguan, arrabola, ala nahi xau errepidera urten eta hotz apur bat pasau? Nire xo bat hotz pixka pasatzea. Oporretan, esan dutzu eulen, hilabete geldi egon zarete? Ez. Ez. Bizikleta ari, baina geldi ez. Gorputzeko atal bat, gixen zaintzen dozuena, zein da? Hankak. Hankak, bai, hankak. Esan minutu nuen bigotia, Mikel, hilabete honetan. Hilabete honetan, bai, saruan bai. Mikel gemelituak. Baitxa. Miseria ondixenak aurten nun pasau dituzue? Nik honen lasketarketa guztoko denean, Traorole honen. Zeuk? Bai, infezinio batekin noan eta... Hori da, lurgainian, zati asko lurgainian, grabeleko biziketa batekin itxeko moduko lasterketia dena, ez da? Bai, berez isa, eta urte baten karrera politxirten jaten da horregatik daukator, guztoko... Baina miserixak azotazu esan? Ez dakit, uda guztia. Uda guztia, ezin buru altzau. Lagun artean, ziklismoa ez derraitzen duzue, ala txanda pasa? Bai, bastante presente baten da. Bai. Nirean gerozta gehiago, baina bastante txanda pasa. Strava, bai ala ez? Nik noizbenka erabiltzen dut, ez beti baina noizbenka bai.
Ni erabiltzen dut. Bai. Baina itxen duzuen guztia ez duzue igotzen. Dana ez. Ez, gauza batzuk bai, baina, gauza askotarako erabiltzen dugu, baina... Biotatik zeinen kuadrilia da parrandatzaileagoa? Bixabe. Bixape askorako ero gutxirako? Bate daki. Neriago bastante parrandatzailea. Zeuek, ze parrandan ez duzue kalerik eitzen? Badauketzue bat jota, hola begiz jota, ala kaso, zeuen sasoia, ontsa aprobetxatu bidozue, ala pixkate kalera urten da arnaz apur bat hartzeko, ez? Azaroa hasieran, urria bukaeran. Hori da, urri eta azaroko asteburutan, baina... Eta gola... Guzti dala epoka bat, pixkate, udako jai guztiak pasauta eta hola bastante pobria, baina, bueno... Eta bereziki, azkenengo bi urtetan, pobria hau, ez da? Bukatzeko, entrenatzeko nora? Normalean kostaldera. Garai bateko grupetaren oitxurak barneratuta ja, ez? Lehenauko indela, ja urte batzuk atzera inda, oitxuria zeuketzuen kostaldera joateko eta horre izten dutzezu. Bai, gero nik uste neguan emuten dutu temperatura pixka gehiago, eta udako egun berotan bebai fresko egoten da, ez? Ordan nik uste horrekin Nik aldatziarren esangote Arameixo aldera. Etxaguen Uribarri eta hortu ziar da bidetxetako buelta hori asko gustatzen jat. Inguruko zikloturista globero danak ibiltzen dien leku horretara. Bai. Eta azkena, pasatu dutzu aspaldixan bizikleta elektrikoan baten batek? Neri ustu dezet. Gero eta gixo ikusten di errepidian, Bihar bik pasako eskue, bi hiru. Gaur esentu zatearen. Oso ondo, bikote. Mila esker gaur gaurera etortzearen eta sorterik onena 2022ko denbora dira begira. Eskerrik asko zuri.